Beraz hemen gira bilta garbin erabaki garrantzitsu bat hartzen baita eguna. Beraz, azketa gunearen luzamenaren alde edo ez. Eta zenta kontratua bada, hor kontratu bat, 2015ko maiatzean bukatzen dena, galdeiten duena, beraz gunearen hestea. Beraz, guk nahi dugu gune hori hez dadin, zenta leku hori ez bita egokia. Sekulan ez dituzte gauzak behar diren bezala egin. Hala nola, urak beti eta zikinak eta bizik toksikoak dira, eta ez dituzte eta tratatzena leken genian. Egunetarik hitori eta hamar joaiten da beste noapait tratatzeko, eta luzaz igorri dituzte errekarat zuzenean. Beraz, hori ezin onartua da. Bigarrenik eta gazak ez dituzte untsa eta biltzen. Hori luzaz usainak eta ukan dituzte ditugu. Eta beraz hori ere ezin onartua. Eta hiruaren gauza kontrola eta zikinak ez dituzte kontrolatzen. Denetarik sartzen da. Nun ahitik, eta hori ere guk beti salatu dugu, eta hortako nahi dugu, beraz kontratu hori errespetatua izan dadin. Hestea eta kito.